Nire lehenengo aldia, gogoratzen dut, atzo izango azaldez, bai. Oso polita izan zen, oso berezia, polita baino berezia, bai. Lehenengo aldiak beti izaten dira bereziak, ezta? Batzutan desastre hutsa, hori bezaten da, nire kasuan oso berezia izan esan egon nolako desastre handirik. Eta ganera kontako dut zuet, izan zalako, igual batzuk ezagutuko dozuen Ikerregaz. Iker da Esian taldeko gitarrista, beragaz izan zen. Institutu garaiak ziren, nik 14 urte eukine bazan, berak agian 13 ondin, bera bendukoa da, eta berak 13-kiko ebazan. Ganera, ez genduan topatu olako leku duin edo txukun bat egiteko. Eta institutuko gimnasioan egin genduan. Zelako saurakeriak egiten gendu zen garai hortan, ezta. Gogoratzen dut oso nervioso egon ginela. Nik aurreko gaban ez neban apenas lorik egin nervioak zila eta. Baina, klaro, nik neukan beste lagun bat, Aritz, bera gu baino apurtxuan nagusiagoa zan. Eta berak, aholkuak emote, eustazan, ez da, egon lasai, erlasatu zaitez, hobeto joango dalako dana, ez da. Eta, berak ni lasaitu ninduan, Aritzek lasaitu ninduan apur bat, baina Iker egoan flan bat lez, imagina. Bere lehenengo galdia zan, nire baina, berak ezeban inorregaz berbain, nigaz bai, baina, klaro, heldu zan eguna eta bera flan bat lez. Baina, izan zan hasi eta lehenengo minutura ila lasaitu ginen biok eta disfruta benduan, kristona, oso berezia izan zan, oso lehenengo aldia, nik oso modu magikoan gogoratzen dut, ezta? Ganera amaitu genduan eta jaso genduan txalo zaparra da izan zan kristona. Klaro, gure lehenengo kontzertua zan, ez? Gure taldea, ganera punk talde bat zan. Eta, institutu guztia egoan nora horrean kultura astea edo euskararen astea edo olako oso zer zan. Eta, eskatu genduan kontzertutxu bat egiteko institutuan. Eta hola, ze polita. Zenbat disfruta honean eta nik pentsatzen dut gogoratuko dela bizitza osoa kontzertu hori, Ikerregaz. Super polita, super berezia.